Eskerrik asko, entzuten mikrofono erabiliko ez da Katalun giztonarekin dago eta ez dela entzuten. Bueno, ni gaur, zuzek esan duen bezala, datu egin zitzen. Bueno, erak esan duen bezala, gaur egun oso modan edo dagoen gaia da, datuen garrantzia eta zekarak egiten dituzten gure datuak, eta informazioa eta egiten gure datuak. Eta guzti, ni, ez da pertsonak EHU, hortan lan egiten dugu, eta bueno, eskalatu datuko dizuet, zelan egiten dugu, zertan egiten dugu. Bueno, ni esan dugu probok irakaslea naiz, informatika konputakan egiten dugu klaseak, komputazio zinten eta artifiziala saia. Bueno, esan dugu bezala, gaur egun, arlo eta domeniu ia gehienetan datuak bildu egiten dira. Datuak sortu eta bildu egiten dira, bai ideologian, bai enpresetan, bai osakidetzan zentuetan, bai toki guztietan, ia gauza guztiak digitalizatuta daude, datuak bildu eta orden egiten dira. Batzuetan, geroz eta gutxiago, batzuetan, datuak horrelako formatuetan egoten dira, bai? Taula formatu batean, eta bezala da, guretzako formatu eroso polit bat, bai? Orduan, errekada bakoitza izango da gure datu hasiko elementu bat. Eta resulta horren bakoitza izango da elementu horietako bakoitzari lehurtuko diogun edo aztertuko elementu hori buruz aztertuko dugun aldagai bat, bai? Karakteristika bat. Orduan, ze pasatzen da? Gaur egun, datu gehienak ez direla etortzen formatu polit eta erosoetan. Esan dugun bezala, gaur egun datuak domeniu guztietan sortzen dira, eta itxura eta forma oso egin dago. Urrutira joan gabe, zuela txikan kontxan, denak duko zute sakeleko smartphone horietako bat. Eta smartphone horretan, sartzen diratenan eta aplikazio bat instalatzen duzutenean, ateratzen da pantaila bat, sartzen dizuna, acceder a sus fotos, datu guztiek, eta panel dugu irakurtzen, martin diogu baiet, eta era hortan, aplikazioek akzesoa daukate edo sarraitezke gure zenbait datutzen, bai? Aplikazioan, karraketan, eta beste adibide bat, urrutako zenbat egiten ditu sare sozialak barruan, ez dut gehiago. Sare sozialetan informazio pila bat egiten dugu. Informazioa, gure lagunik informazioa, edo sare sozialak konektatzen dugu beste pertsona batzuekin, hori informazioa da. Informazio hori bat egiten. Orduan, datuak formato oso anitzetan bertzen dira, ez eta gehiago. Eukiritzako datuak, adibidez satelite irudiak, gobernu bati interesatu ez daio adibidez jakitea, modu automatiko batean, satelite irudiak erabiliz, adibidez zertonalde diren gaztaltzonaldeak, zertonalde diren hiriak, modu automatiko batean, pertsona bat gabe toki guztiak aztertzea. Sare sozialak, lehen esan duan bezala, politikan pila bat ateratzen. Twitterreko eskuetatik adibidez, informazioa esan daiteke produktu bat buruz, adibidez, DSM-ak izaten gustatzen, elekzioetan adibidez, jatzen duen komentariekin, martingo bat egin beste zer eta iragatzen saia daitezke, testuetatik ere informazioa esan daiteke, internetzen dago gure aldea, hori ere datuak dira. Azkenik, datu medikoak, adibidez, elektrokardiograma bat ere, datu bezala horretu daiteke. Pertsona baten bihotza da, eramin mediko batean idaztea lortzen badu, adibidez erabilitzake automatikoki jartzeko pertsona batean gaixo dagoen, edo gaixotasuntean badaukan, edo ez. Orduan, datuak, geroz eta forma araroago eta zailagoetan metatzen zaizkigu, baina, evidentea da, denak egon konera dadoz, datu horiek informazio baliagarri egon dutela.
interesgarria da datu horiek lantzea eta aldeko informazio guztia ateratzea. Batzuetan datu horiek izango dira interesgarria guretzat, hau da, informazio interesgarria aterako dugu guretzako, ez osasun kontuetan. Beste batzuetan, adibidez, merkatera kontuetan, aplikazioetatik lotzen duten informazioetan, segurazki ateratzen den informazioa ez da hain interesgarria guretzat, eta beste batzuk diru ateratzeko. Baina, datuak baliagarria dira eta informazio asko ematen dute. Orduan, arrazoi honegatik berezetan gehiago daudelako, berezetan informazio baliagarriagoa ematen dutelako, eta askotan berezetan diru gehiago erabazte daitekelako datuetatik. Datu analizian modan dagoena, esaten da. Orduan, azken urteetan, dokumentalak, artikuluak, denetatik anatuak, periodikoan, denak entzun dute big data, datu analizia, horreko hitzak, gehiagotan gehiago antzen dira periodikoetan, telebistan, bai, gertuko medioetan, berrian adibidez lortu batzuk, zarraban analizia ere dago, baita Espainia mailan, eta baita medio internazionaletan. Berezetan gehiago itzuetela gari buruz. Orduan, lehen, horrelako itxura berokan matematikari eta informatikaria, gai itxura dago, modan janerera, eta nahi badirudi enpresa guztietan behar dutela datu analista bat, behar dutela datu egiteko, enpresa guztietan datu dituzte datuak, eta behar dute jendea datuetatik informazio baliagarria. Zein da arazoa? Hainbeste datu sortzen dira eta informatu diferentetan, utxean datu horiek ez dutela eta esan. Ez dineteke hasi Twitterreko mensajeak engureztuak irakurtzen da emanan saiatzen patroi bat ateratzen. Ez dut bizitza guztia pasa dezake Twitterreko mezuak irakurtzen, eta ez da ez kapasa izan dugutikak informazio erabilgarritik ateratzeko dugu, oso informazio gutxiak dugu. Bai? Orduan, datuetatik informazioa atera behar da. Niri datuak ez dira baliagarriak izango, ez da duzbetatik baliagarria den informazioa ateratzen. Horregatik, jartzen dut mehatzen argazkia eta horregatik datuak aztertzeko eta analizatzeko argo handietako bat, datu mehatzen izan. Zeratuko gera, datuetatik informazio baliagarria erauzten edo ateratzen. Algoritmo ezberdinak eta prozesu ezberdinak erabiltzen. Orduan, historian antzera pixka bat egiten badugu, batez ere ikusteko zein arlok parte hartzen duten datu mehatzaretan, hasten gara, noski, estatistika mugitzen. Nik, normalean, jendeari esaten dudanean, datu egiten gabenetzen dudala, jendea galdetzen dut, zer kalkulatzen dut, eta horrelak gauzak. Azken hori da, jendeak ezagutzen duena, datu analiziari buruz bai, estatistika. Hori da denoi, ez da honen egiten zaiguna, eskolan agian zerbait ikasi dugu buruz. Orduan, noski, oinarria edo hasiera estatistikan dago. Estatistikak eman zituen, datu analiziaren oinarriak, adibidez Bayesen teoremarekin, dela probabilitatearen teorema oinarrizkoena, edo adibidez erregresioarekin. Puntu hori bat, irudikatzen da dugu gure datokin, mazkein da, gure datuei gehien doitzen zaien zuten. Hori adibidez batxierren ematen den gauza tipiko. Eta hori da astapen. Zer pasatzen? Estatistika klasikoko teknika asko labur gelditzen dira, hainbeste datuekin eta informatu anitiko datuekin lanean ari geranean. Horrengo etapa batean, sartzen da konputazioa. Gaur egun, matematika eta estatistika ez diletik egin. Ordenagailuan laguntzarik gabe, informatikaren laguntzarik gabe. 2006an, Turinek asmatupen makina kamatua eta horra asisten horrean ziren konputazioaren oinarriak. Eta geroztik, asistiren sortzen, algoritmo batzuk, datuak analizatzeko, baina estadistikatik pixkat urruntzen zirenak. Horra gertzen dira, adibidez, gaur egun nahi modan dauden sare neuronalak. Burbuinaren funtzionamentua imitatzen saiatzen diren eredu horiek. Lehenko pixka bat
zeitzura daukaten egin. Baita ere, urteak joan nala, beste gauza oso importante bat izan zen, alde batetik ordenagailuak edoz eta kapazagoa direla, eragiketa asko egiteko oso azkar, hori da, faktor importante bat, eta beste faktor importante bat da, edoz eta datu gehiagoa almazeratzeko kapazak dela. Almazeratu eta prozesatzeko kapazak dela. Bai? Orduan, horrek egiten duena da, estadistikako modelo edo metodo simple horiek beste nire batera eman dira. Bai? Gaur egun konputazioarekin, askoz eredu konplexuagoekin lan egiteko gai gara. Ikusiko dugu gero, orduan, bi ere hauen uztarketarekin sortu zen datu mehatzaritza arloa. Eta esan dugu, datu mehatzaritzaren helburua da, datu kantidade oso ondietatik informazio baliagarria da. Gaur egun, datu mehatzaritzak jara martza urte desente dara martzaia jende asko dara urte asko lanean hortan, eta gaur egun ja, esan dezakegu, arlo askotan erabiltzen dela aktiboki, erabiltzen dela horrekotik. Bai? Izan ere, azken urteetan sortu da big data delako arlo hori, dela norabait datu mehatzaritzaren urrengo pausua. Datu mehatzaritza datu usueta handiekin garen badu, big data egiten dugu datu kantidade masiboekin. Orduan, hor sortzen dira, arazko batzuk, nahiko informatika ditu zerikusi daukatela, bai, ez pasatzen da, bilokan datu sorta, ez dima deskargatu ordenagailuan. Ordenagailuak blokeatu ordenagailuak saiatzen ez denan, hain handia. Ezin dut aplikatu, aurretik ikasietan tekniketako ez da bat. Horrelako, ze pasatzen da, nire datuak iristen badira etengabe. Etengabe iristen dira datu berriak, nola prozesatzen dut, nola gordetzen dut, nola ikasten dut ereduak horrelako datu batzuk. Eta hori izan horitzateke big-dataren mundua dela gaur egun, gurian dagoen ikerketa lerroa. Baina gaur, zentratuko dela pixka bat datu mehatzaritzan, dela oinarria. Big-data erregalizateko, lehenengo datu mehatzaritzan egiten jakinak. Orduan, esan dugu, datu mehatzaritzak estadistikaren parte importante bat daukala, baita konputazioaren parte importante bat, baina benetan, atletikan arlo ezberdin pila bat. Daukagu ikasketa automatikoa, datu baseak, eredugintza matematikoa, diren artifiziala, matematikarekin erlazionatuta daude arlo asko eta baita ere konputazioarekin erlazionatuta. Orduan, orain sartzen dela pixkat, Italiaren zentroan ere. Nola egiten dugu lan, datu mehatzaritzako proiektuak daukagunean edo ikerketa lan batean, nola lan egiten dugu. Zer egin behar dugu, datu mehatzaritzako proiektu batean aurrean. Orokorrean, jarraitzen dira, hor dauden bost pausuek. Lehenengo pausu batean, gure problema ebazteko beharrezko diren datuak diturak egon dituzke, askotan datu horiek aplikazio eremu bateko problema balen bada, normalean enpresa batek, osakidetzak, edo beste norbaitek eman egiten dizugu. Guk datu hori dauzkagu eta zer egin egin datu hori. Bigarren pausu batean, datuak aurre prozesatu egin beharko dituzke. Horrek esan nahi du, prestatu behar ditugu gure datuak, ondoren datu mehatzaritzako algoritmoetan sartu ahal izateko. Datuak ikutsiko zaizkigu edozein formatutan, akatsekin, batzutan irudiak izan dira, beste batzutan soinuak, beste batzutan mota oso diferenteak. Egin beharko egun lehenengo pausua izango da hori aurre prozesatu, ganiketa bat egin, eta moldatu datuak nik behar duela. Bigarren pausu bat izango da ja ereduen eraiketa. Behin ere datuak txukun poli izan ditudanean, nahi dudana da ereduak eraiketa. Ikusiko dugu zer esan nahi duen ereduak eraikitzea. Zer nolako galdera egin hartu bidea zaitek ereduekin. Ez momentako problemak ebatzen ditzake. Behin ereduak eraiki ditugunean, noski ebaluatu duen ditu. Ikusi behar dugu eredu ekona diren edo txarra diren. Eta azkenko pausua behin ikusi dugula eredu
super, no? Sortu dugula, azkeneko batzuetan eusokila, erabilera bai? Orduan, ikuriko ganizkioten bere duak domeniko pertsonei, eta erabiliko zituzten, haien egiten. Orduan, fondoera pixka bat ikusten, pausu bakoitzean, ze gauza entratu genituzkeen adibide batzuk jarraz. Bai, eta gero, hau ikusiko ditugu ja aplikazio erreal batzuk. Bai? Lotuta, prozesua. Orduan, lehenengo pausa esan dugu dela datuak jasotzea, bale? Kasu honetan ez dago asko esaten. Normalean datuak etorri egiten zaizkigu. Gaur egun, badaude teknikak ere bai, interneten ditzen dena eskerrak edo arraskatzeko datuak internetetik. Bai? Orduan, imaginatu nire interesatzen zaidala jakitea, egitea, analizi bat supermerkatu ezberdinetan dauden prezioen buruzkoa, badaude moduak automatikoki sartzeko pagina web ezberdinetan eta hortikar datuak automatikoki ateratzeko. Bai, gaur egun existitzen dira teknikakia horretako gauzak egiteko. Orduan, izan daiteke modua. Baina, orokorrean, kasu normal batean, enpresa bat edo, zientziaren talde bat, horrein etorriko zitaizun problema batekin eta datu sorta bat. Esan dugu bezala, datuak forma oso anitzekoak izan daitezke. Bale, imaginatu duzak ez dutera, baina gehiago. Benetan. Orduan, bigarren etapa da, nolabait, prozesuko etapa arroiona. Azkenan dira gauzak, problema batzuk egira interesgarriak, baina horrekorrean da garbiketan prozesua. Baina, errealitatean, da prozesu bat, problema matematiko pila bat sortzen dituena, eta prozesu guztiaren denbora asko eramaten du. Datuak prestatzen. Bai, iristen zaigu edozein gauza eta lortu behar dugu horrelako taulatxo bat. Bai, situazio idealean, beti ez dugu beharko tabla bat, bai. Kasu gehienetan, edozein gauzatik abiatuta, nahiko dugu lortu horrelako taulatxo bat. Bai, lerroan izango da elementua, datu basikoa, eta erabiliko dugu ez daugarri sorta. Elementuko dioguna, elementu edikako bat. Bueno, hola egiten dugu. Adibidez, irudiak gari mozkan, edo testua gari mozkan. Modu ez den pila bat. Bai? Eta hemen txartzen dira neurri batean, matematika eta informatika jokoa. Orduan, adibidez, imaginatu esaldiak eta bala. Nola egin dezaket esaldiak zerbait numeriko bihurtzeko. Adibidez, kontatu dezaket hitz bakoitza, toki dezaket hiztegi bat, hitz posible guztiekin, eta kontatu dezaket zenbat aldiz agertu den hitz bakoitza nire esaldia. Bai? Era hortan, errepresentatzen dut nire esaldia, noski informazioa galdu egiten da, adibidez. Kasu honetan, ze informazio galtzen da. Ordena. Bai, esaldiaren hitzen ordena, galdu egiten da. Nik kontatzen dut hitz bakoitza zenbat aldiz agertzen da, baina ez daukat informaziorik nun agertzen den hitz bakoitza, zerren aurretik eta zerren atzetik. Informazio pila bat galdu egin dut prozesu honetan. Baina, hau izan daiteke modu simple bat, testutik zenbakietara pasatzeko. Bai? Badaude modu sofistikatuagoak, adibidez ordena, gramatika bera, konfliktan hartzen ditu. Bai? Eta dago jendea, espezializatua testuen analizian, testu motako datuen analizian. Irudiak. Nola pasa dezaket irudi bat formatu numeriko batera. Erabili dezaket matrize bat, azkenean elementu matematiko bat, objektu matematiko bat, taula moduko bat, zenbakiekin. Arruan zenbakia dauzkan, taula moduko bat, erabili dezaket adierazteko irudi bat. Orduan, txuri beltzan dagoen irudi bat, kasu honetan, egin dezakedana da irudiko pixel bakoitzari zenbaki bat esan. Bat, beltza denean, bat txuria denean eta zero beltza denean. Bai? Adibidez. Eta era horretan, iruditikan pasatzen naiz formatu numeriko. Koloretako irudi batean manatzeko prozesu bat jarraitu izan. Bai?
Bale, orduan, behin, hau dira adibide batzuk, datu motekin, kasu bakoitzean, pentsatu beharko nuke teknika matematiko bat, edo representazio matematiko bat, informazio hori adierazteko. Kasu guztietan edo gehienetan, informazio galdu egingo du. Informazio horretan, normalean, hilabeti galera bat egingo da. Baina, solitu behar nuen gale. Bale, orduan, behin dazkadanean datuak, lako formato txukun xamar batean, agertu atzertik, beste motatako arazoak. Bai, adibidez. Datuak falta dira. Hori zatu da, arazotik. Direkti datu basa, datuak falta dira. Ila bat. Zeiten dut. Gauza, diferente asko egin dutak. Bai? Adibidez, kendu datuak falta diren elementuak, karo, asko baldin badira, igual gelitzen dut. Hamar bat. Egin dezaket, erabiltzen dut adibidez, media. Ordezkatzen dut, balio galdu hori, ezaugarriaren datu hasiko mediarekin. Egin dezaket, gauza pila bat egin dezaket. Kasu bakoitzan, pentsatuko dut zein den soluziorik onena. Soluzio guztien dut eta bere txarra eta bera. Arazo gehiago. Eta hau adibidez asko pasatzen da, daudenean sensoreekin egiten dugunean. Adibidez, orain, ikerketa taldean egiten ari dira ur-partzergoko problema batekin nahi dute fugak detektatzen. Orduan, nahi daukate sensorez berdinak neurtzen dituzten ur-flujoak, ezberdinetan, eta nahi dute jakin ea punturen batean fuga bat dagoen ez. Ura askatzen den ez. Zen da problema, sensoreak eroreak ematen dituzten, datuetan agertzen direla datu batzuk ez dakaten egin zenturik, oso garen lagundiak ez direla posible, oso garen txikiak. Karo, oso gazta esageratu da direnean, adibidez kasu hortan, balio hori, nahiko erosa da, hori argi dago gaztea, hoela. Orduan, entzun dugu eta listo. Baina adibidez berrogeita gozko hori, gaizki dago, igual da oso balio berezkoa dela. Orduan, kasu bakoitzean, beritatu dut, pasatzen ari den, eta behar den erabakia zer egin datu hori. Datu arraroak asko aldatu duten dela analizia, eta asko afektatuko diote gero eragiko dituan ere. Gehiago, zer pasatzen da datuak bikoiztuta bali dauzka, berdina, sensorekin adibidez asko pasatzen da, adibidez, sensoreak irakurketa duplikatu duela, noizteak behin. Karo, ezakizu, den sensoreak jaiatu duelako, edo benetan bi aldez dagoen datu hori, eta gauza guzti horiek aztertu badira. Askotan, puntu hauetan, itzenguten da espertuekin. Dominiko espertuekin, eta galdetzen zaitu. Gauza bat ikusten dute. Ikusten ez dute, direla eta azkatak baina egin behar dira. Benetan, denboraren, egureko oso altuak, horrelako gauzak konpontzen. Eman behar da, hau ez da mundu egiten, urrengo paseak, azkenean erroreak araskatzen. Azkeneko pausua eta oso importantea, eta hori gai dauka matematikoki pixka bat interesgarriagoa den problema da aldagaien aukeraketan. Kasu honetan oso problema ia da, hiru aldagai dauzkat. Baina, problema askotan, adibidez, ikurtzarekin emazio daukaten problemetan, ditzake 1000 edo milioi bat aldagai. Eta pazienteak oso gutxi. Nire taula izango da oso pagala, baina oso goza. Orduan, horrekin ereduak ikastea eta ereduak eraikitzea oso zaila da. Orduan, lehenengo pausuetako bat eta oso importantea izatela aldagaiak aukeratzea. Nik dauzkan aldagai guztietatik aukeratu beharko ditut interesa daukatenak nire problema egoazteko. Eta hemen, sortzen dira problema matematiko asko. Zer da interesgarria izaten nire problemarako, nola neurtzen dut hori, nola neurtzen dut interesa, interesatu batzen, kentzea aldagai duplikatuak. Informazioa altzeko ematen diren aldagaiak, egun dut, bakarri dut informazioatekin. Nola neurtzen dut bi aldagai altzeko diren dut. Problema asko. Hemen adibidez, erabila daitezke, estadistikatik agertzen diren korrelazio neurriak, gurea bat
aldagai bat aurkitzen denean, bestea ere egitea behitzen bada, normal informazioa entzukan aktibitate, ormantien egitzak, eta eta beste hainbat lan, egurako ditugu, atxamentan esan dela bezala, denbora pila bat pasako dugu, baina hau ez da, usuaren parte zentrala de interesan dira. Bai, gramatikal ez hau bai da, problemaren parte zentrala. Bai, ez interesan dira eta matematikal gehien daukan. Bai, ereduak eretika. Demagun, tratamentu ditualan ere datuak, sortu taulatxo bat, dakoak muskulazka, terrenik gabe, eta ereduak eraiki nahi ditu. Baina zer da, zer esan nahi eredu bat egitea? Zer motatako galdera egiten dut egiten? Bai, zer informazioa dela dira datuetan? Ba, hainbat problema diferente dago. Baina daude bi problema mota, direla nolabait datu mehataritzaren oinarrezko bi problema. Bai? Eta hortikan argilatuta sortzen dira eta ateratzen dira beste problema egin. Bai? Eta bi horietan zintuko. Lehenengoa da, deitzen dena galdegiraturako sailkapena. Orduan, gure hasierako datu baseak, izango biltura hori. Luzko dut, datu taula bat, hemenka bakoitza izango da nire datu hasiko elementu bat, izan daiteke adibidez paziente bat, hemenka bakoitza paziente bat adibidez. Eta, ukiko dut aldagai bat, C, deitzen den hori, dela klasea. Horrek, egingo duena nire datu baseak taldekartu dela bai. Paziente kasuan, klaseak adierazi dezake adibidez, pazientea gaixotasuntzea daukan, edo ez. Bai? Adibidez, naranja bali madera gaixo dauden pazienteak, eta ordinak ez daudena gaixo, eta lehenengo pazientea eskontzatu gaixo. Bai? Orduan, emigratutako sailkapenaren helburua izango da, horrelako datu base batetik abiatuz, hau da, nikoko dut datu base bat, paziente gaixo eta ez gaixo batzuk ezagutuko ditu. Jakingo dut, egitetik zentzu dauden gaixo eta zentzu ez dauden gaixo. Ideia izango da, algoritmo bat erabiltzea sortzeko sailkatzailea. Eta sailkatzaile horrek, zer egingo du, zer izango da kapazia egiteko? Paziente berri bat eman da, izango da kapazia asmatzeko, ea paziente hori, gaixo dagoen edo ez, bere ezaugarriei begiratu. Bai? Ikusten duzute problema hau, ikusiko ditugu aplikazio pila bat, baina ikusiko duzute oso erabiltzen dira. Problema horretak abiatuz, datu mehatzaritako problema gehiena. Bai? Orduan, hemen faltatzen dena jakitea da, baina ez da algoritmo erabiltzen dezaten. Bai, nun daude problematik. Orduan, problema eres batekin jarriko dugu adibidea. Demagun, nik daukadala denda bat, eta jartzen dudala online web horrean. Bai? Orduan, nik kamisetak sartzen dut, bai? Nik diseinatutako kamisetak. Eta, nahi dudana da, nire web horrean jarri erramita bat, pertsonak, bere altuera eta bere pisua jarrika, esango direna. Bale, estudio horrekin gertitzen kamisetan taia, izango da, L, bai? Problematikoa da, ez da problemera bai. Bale, orduan, lehenengo gauza egingo dudanari, da, nire lagunak diren kliente batzuetatik, galdetuko dira. Bale, zein da zure pisua, eta zein da zure oberen gelditzen zaizun taia, kamisetak. Bale, orduan, batzuk esango didate hemen, eta esango didate hemen. Bai? Bale, nik nire datu horiek irudikatu ditzaket, bi aldagai nire altuera eta pisua irudikatu ditzaket horrelako grafiko batean, puntu hori batean. Puntu bakoitza izango da pertsona bat, X ardatzean, horizontaleki izango dugu pertsona horren altuera, eta vertikaleki pertsona horren pisua, eta koloretan kamisetetan. Zein den horre direktzen zaio kamisetetan. Bale. Orduan, orain, adibidea hau ikusita, emango dizuet intuizioa ideia,
Datu mehatzaritan, benetan erabiltzen den algoritmo bat, da, hauza, ideia oso kontu bat, baina benetan erabiltzen den algoritmo bat. Demagun, daukadala problema, haudan ere, deitzen dena entrenatzeko datu basea. Klaseak ezaguna dituak datu basea. Bere hasierako datu basea. Horrein demagun, iristen zaigula pertsona berri bat. Dela, urdine, belta, puntu belta. Eta datu bat puntua. Puntu belta, da pertsona berri bat. Bale? Eta nik esaten dut, bueno, zein da, hoberen egiten den kamiseta taia. Algoritmo hau deitzen da, kap, biztilagun gertuko den algoritmoa. Orduan, zer da egingo duena, bilatuko ditu, pertsona berri horren, kap, izango zenbaki bat, biztilagun gertukoenak, hau da, gertuen dauzkan pertsonak, eta, itzuliko didana da, biztilagun horiek gehien daukaten kamisetan. Orduan, kasu honetan, adibidez, 3 biztilagunak zuma ditu, itzuliko dit, hoberen geritzen zaion kamiseta taia, M. Taia. Eta horrela, iragarpenak egingo ditu. Bale, puntu honetara iritsita galdetu dira zen, bale, hau nahiko gaza tontoa. Bale, baina algoritmo oso simple honetan ja, problema matematiko asko zentzen da ezkitu. Adibidez, nik esan dudanean, biztilagun gertukoenak bilatzen dituela, inortezu, igual horretik dudatu du, baina denoi lehenengo okurritzen zaizkigunak dira, visualki gertukoen daudenak, denok ulertzen dugu distantzia berdina. Eta distantzia ulertzen dugu, bi puntuen arteko zenaren tamaina bezala. Baina benetan, distantzia diferente pila bat erabiltzen dut. Distantzia neurtu daiteke hainbat modutan. Hori bakarrikan horrelako datuetan. Zebatatzen da nire datuak irudiak hartzen da, nola kalkulatzen irudiren arteko distantzia? Eta bi testuren arteko distantzia? Arlo bakoitzean eta datu mota bakoitzarentzat definitu beharko dut distantzia bat edo hainbat. Alde batetikan datu horiek egokia izango dela eta beste alde batetik nire interesen araberakoa. Nire interesatu bat zait, distantzia bat gehiago beste bat. Beraz, distantzien zurrera eta definizioa izango da adibidez algoritmo simple horretan, oso emaitzak guztiz aldatuko dira, distantzien datizeko. Bale, ondaz gain, agertzen dira beste algoritmo asko konplexuagoak. Gutxienez itxuraz konplexuagoak. Lehenengo adibidea daukazuten nagoian, da lehen aipatu iztudan sare neuronal bat. Sare neuronal hauek, saiatzen direna dira, imitatzen gizakiaren burutzen nola funtzionatzen dira. Orduan, pelotatxo horietako bakoitza izango zen neurona bat, eta maratxoak dira neuronaletan existitu diren konexioak edo sinapsia. Noski, ez dira ez dute benetako mugiak bezala, denatzen asko sinpleagoa dira, baina konputazioan nena neretzeta handiagoa den enean, gaur egun asko sare konplexuagoak, hau da oso sare simple bat, baina gaur egun ja, egiten Googleen eta egiten hainbat kapa, hainbat konexio, milioika konexioko sareekin. Oso sare konplexuekin. Ideia da hori zen, eta imitatzen pertsona bat dugunearen funtzionamendu. Nola funtzionatuko luke horrelako sare batek? Sarreran, hau da pelotatxo berde horietan, sartuko dituzke nire datuen ezaugarriak. Kasuntan izango ziren, altuera eta pisua. Sarea, lehen horietako bakoitzean, dauka pisu bat. Zenbaki bat. Eta pelotatxo bakoitzean, dauka funtzio bat. Orduan, pisu horiek eta funtzio horiek aplikatzen goa, eta irtera dana izango da kamiseta taia. Bigarren eredu mota, saiatzen dena da, nire bi klaseak hobekien separatzen dituen zuzena bilatzen. Puntu beltzak, izango ziren lehenengo klasea, adibidez, M taila daukaten pertsonak,
eta puntu txuriak izango ziren L taila da dutena. Orduan, algoritmoa saiatzen dena da, usualki oso erresa ikustea, ordenagailu batek egin behar duena ez da inxiltea. Eta adibidez, dimentsio gehiago dauzkagunean ez bakarrik dimentsio, ez da zuten bat izango, ez dut plana bat, eta ez da bildara bilatzea. Orduan, saiatzen dena da, bilatzen bi koloreak gehien banatuko dituen zutena, bai? Olergian ikusten den zutena. Orduan, datu berri bat ikusten zaidanean, zuzenetatik gora baldin badago esango dugu talde bertzekoa dela, eta zuzenetatik bera baldin badago esango dugu talde txurikoa dela. Hirugarrena dira zuhaitz motako sailkatzaileak, kasu honetan da eguraldiari buruzko eredu bat eraiki dugu, bai, eguraldia nolako izango den iragartzeko. Eta ikusten da zuten bezala, zuhaitz honek egiten duena da arau modukoak sortu. Orduan, ni hasten naiz zuhaitzaren goiko partean, eta esaten di, haiztea aldago, haiztea aldago. Bai, ala ez. Haiztea bali badago, edo ez badago, esaten dite, bueno, temperatura zer da, kasuntan jaren egiten dago, claro, eta hiru Fahrenheit baino gutxiago edo gehiago. Eta erabaki, pausu bako izan hartuko dut erabaki bat, iritsi arte zuhatzaren goiko partean. Bai? Eredu hau ikasi dugu aurreko eredu guztiak bezala, horrela kakaola batetik. Bai? Algoritmoak egiten duena da, ikusi adibide batzuk, eta adibide horietatik generalizatu eta sortu eredu bat. Eta eredua izan daiteke, itxura oso diferentziakoa. Izan daiteke lagun erdukoena, eta izan daiteke horrenako gazta funtzionatuko. Baina helburua beti da berdina. Helburua beti da, iragartzea zein taldetakoa da, zein klasikoa den elementu berdina. Bale, hau da lehenengo problema tipikoa, edo jarrezko lehenengo problema. Sailkapen gainbegiratua. Baina badago beste problema bat, baita ere oso importantea dela, sailkapen ez gainbegiratua dut. Sailkapen ez gainbegiratua dut. Orduan, kasu honetan, daukadan hasierako tabla pixka bat diferentea izango da. Ja ez dut eukiko klase aldagai hori. Bakarrik eukiko ditut eta gari. Eta ideia izango da, bilatzea, nire datu basen dauden multzo naturala. Hau da, nahiko ditut multzokatu bere datuak, baina inungo eukiko multzokazio horri buruzko inungo informazioa dikazio. Bai? Eta irudian ikusten da, ikutzko dut bide medika marina da, motiala ementu bazkat, horrelako puntu sorta bat, eta ideia izango da, horrelako multzokatze bat egitea. Bai, nik horrelako gauza bat jartzen badituet, zero egin zen multzoiek, txigora bera bat, eta argia, kolorekin egin zen argia hori. Adibide bat, jarriko dut antzekoa. Bai, demagun, nik alkadala behin ere, tenda bat kamisetak sortu ditu dara, eta kasu honetan nik diseinatuko ditut, nik erabakiko dut ze tamainakoak egin kamisetak. Bai? Nik erabakiko dut M taila nolakoa izango den, eta nik erabakiko dut L taila nolakoa izango den. Hortan, nik daukat paziente sorta bat, eta paziente sorta horrek dauka altuera bat eta pisu bat. Idealena izango nintzake, paziente bakoitzari egitea kamiseta bere neurrika. Baina, karo, hori oso garezkoa da. Bai? Hortan esan dut, bueno, nola eta edan ditua iristen egiteko bakoitzari bere tailako kamiseta, egingo ditut bi modelo. Bi tamaina egiten dut. Zeintzuk izango dira, bi tamaina horiek, nola multzokatuko ditut nire klienteak, bi tamaina horiek aliketa egokien izateko denuntzako. Orduan, demagun, nire klienteak altuera eta pisua indikatzen baduten bezala, altuera horizontalean eta pisua vertikalean, nola lortu ditzaken nire pazienteen bi multzo, taila bat eta bestea esleitzeko. Kasu honetan ez da, kolorri gabe ikusitan ez da oso ikusi, baina
Zuen da hor separazio moduko bat, eta adibidez horrela ditzake taldeak. Algoritmo ezberdinak, noski, talde ezberdinak bilatuko zituzten, datu multzo honetan. Bai, oso argia denean, beti multzo berdinak apituko dituzten, separazioa denean oso argia, algoritmoak eta bilatuko dizkit, talderatzen dituzten. Orduan, hau izan daiteke soluzio posible bat. Nola egin dezaket nik? Modu ezberdina daude. Lehenengo modua, izan daiteke, ni hasten naiz hemendikan, aukeratzen ditut bi elementu gertukoena. Hau da, elkarren artean gertuen dauden bi elementuak. Eta horiek elkartu ditut. Ondoren hartzen ditut, gertuen dauden beste bi elementu. Eta horiek elkartu ditut. Eta horrela, pausu, elkarren gandik gertuen dauden elementuak elkartzen joan ez. Berriro ere, sustantzia. Zabertzen dira, ez esan nahi du gertu egotea. Bi elementu gertu daude, baina karo, nik jadaztanean elementu guztiak bikotekan jarreta bidez, bi bikoteren arteko distantzian nola kalkulatzen du. Modu ez berditzen daude, egin media, egin gertuen bikote bakotetan gertuen daudenak, edo guztien daudenak. Bai, aukera ez berdinak. Aukera hauetako bakoitzak, emango dit noski soluzio ditzen da. Aukeratu bat dut, bere problemaretan, eta aukiera. Hori da, hori ikusten duzuten lehenengo adibidea, bai. Horrelako algoritmoak ditzen dira algoritmo jerarkikoa. Ikoaztelako modu jerarkiko batean, elementuak elkarren artean lotzen. Eta ateratu dutena izaten da bakako grafikoa. Horiek izan duten batu hasiko elementuak, eta hori ikusten garbi nola joan diren puntatzen elkarren artean. Lehenengo elkartu dira adibidez, lau eta sei, gero hori eta hori edatzi, gero hori eta hori, eta dela. Denak multzo bakar batean egin. Zein da beste modua taldekatu horiek sortzeko? Zuzenean, datu odeia hau partizioatzea, espazioa partizioa. Orduan hor nola egiten dut? Hasieran, demago nik 3 talde sortu nahi ditu dela. Aukeratu ditut 3 puntu hausaz, eta hurbiltzen ditut, edo elkartzen ditut, espazioko puntu horri gertuen dauden puntu guztiak, bakoitza, 3 puntu horietako bati elkartzen dira. Aukeratzen ditut, datu odeiontatikan 3 puntu. Eta horrengo pausu batean esaten dut, gelditzen diren beste puntu guztiak, zein gatik dauden hartu dago. Lehenengo puntutik, bigarrenetik edo hirugarrenetik. Eta bakoitza elkartzen diot, horietako bat. Kalkulatzen dut multzo bakoitzaren erdia. Eta berriro, esleitzen dut puntu bakoitza gertuen dagoena. Eta horrela, iteratzen, lortuko dut horrelako gauza bat. Horrelako algoritmo, pila bat, asko, ditzenetan, hau dira horikoena. Orduan, ikusi ditugu bi problema nagusiak, sailkapen medidatu eta ez da medidatu. Ikusiko ditugu, aplikazioak. Orduan, nola ebaluatzen dut? Nola jakin dezaken nire eredua hona den erotxean gabe. Sailkapen ez da begiratuan, horrelako problemetan, ez da bat ere errexea ebaluatzea. Zergatik, zen nik ez dauka, ez dakit beretan taldekazioekin olakoa izan behar duen. Orduan, ez dakat zertzen konparatu. Normalean egiten dena da visualki ebaluatu. Adibidez, ikusia taldeak elkarren artean nahikoa banatuta dauden. Askotan egiten dena da espertoei galdetu. Ea, lortu ditugun taldeak puntua dagoen edo ez. Adibidez, duela gutxi, entzuten horrelako problema bat, osakideetako problema batekin, ikusten zuten ea paziente ezberdinek jasotako tratamendu sekuentzia nahi zuten multzokatu, nahi zuten lortu paziente mota. Hau da, tratamendu sekuentzia multzekoa jasotzuten paziente taldeak. Hauek jasotzuten leheniko kimio, gero radio eta gero zenizte. Hauek zutenean operatu dituzte eta gero dietenik kimio eta ez radio. Hauek horrelako taldeak, tratamendu horiko nahi.
Orduan, ebaluatzeko modua zein izan zen, behin lortu zituztenan haien soluzioak, eta zituzkieten medikuei, medikoak esan zen da, bai, neko gauza lortuko dira, beraiekin kontrastatu. Aldiz, sailkapenaren begiratuan, nik badaukat datu base bat, klaseak ezagutzen dituan. Kasuetan, ebaluazioa egin dezake. Zer da, ez duan nahi izango behar? Nik eragintzen badut. Lehenengo datu base hori erabiltzen badut, nire eredua eraikitzeko, ezin dut erabili datu base hori gehiagoa. Ebaluatzeko, zergatik. Ereduak adibide gehiago ikusi ditu. Orduan, lortuko dudan, ebaluazioa handia, edo esango didana, ebaluadoreak izango da superrondo pintzen duela. Baina, karo, nahi dudana ikusi, ea datu berrientzat, inoiz ikusi ez dituen datuentzat, ondo funtzionatzen duen edo ez. Orduan, beti beharko du datu base bat separatua ebaluaziorako erabiliko dudan. Ez dut inoiz datu berdinak. Orduan, behin, datu base diferente bat daukadanean, nola ebaluatzen dut? Kontatu, zenbat asmatu dut. Kasu honetan, azkeneko biletan faiatu du, beraz, 0,71 edo 1,71an asmatu du bideoetuak. Segun ere problema zein den, akatsak egitea izango da berriagoa edo ezen berria. Bai, arazo medikuetan, inkornaliagoa izango da, iragarpen balioso adituak egotea. Aldiz, problema industrialetan, agian ez da, hain arazo badia esaten kasu batzuetan ez da problema. Bale, orduan, azkeneko pausua izango da ereduak erabiltzea. Eta hau da, orain jarriko ditut, hainbat adibide, problema erabiltzea. Bai, zertan erabiltzen da, gaur egun, zertan erabiltzen dira, orain esplikatutako algoritmoa. Bueno, lehenengoa, seguranek soratuko dizuen da komertzioan. Zuetako gehiena bakazutu gako txartelen baten bat, ez? Eta ofertak ematu dizkizute, eta uste dizute oferta horiek zergatik ematen dituztela. Bai, travel.bat, erostiko, azkenean, txartela bat zindatzen bakoitzean, egin bezan eroketa guztia resertatuta ginduzen da. Gainera, txartela egiten momentuan, buruzko bat ematen dituzu. Orduan, haiek informazio hori erabiltzen dute, printzipio estudi, gauza personalizatuago eta anuntzio personalizatuago bat egiteko. Edo egin bat dute. Asko ez dute oso egiten, baina berez ideia hori, mundua hori. Bai? Datu mehatzaretzako lehenengo adibidetako bat, da justo komertziarekin nazionatuta. Bai? Esaten dute, Amerikako supermerkatu sare batean, egin zuten analizi bat ikusteko, beraiek ikusi nahi zuten ze produktu erosten ziren elkarrekin. Ikusi zuten ospitaletan, esaten duten gero agertu dira antzuro bat zuten duten ez dela elkarrekin, baina, da adibide para kritiko bat. Esaten dute, deskubritu zutela ospitaletan pardelak erosten zituztenak, erosten zituztela baita ere, salez, ez diala estekaterako ospitalean, gomen txiki bat dira. Bai, eta orduan, esaten dute, jarri zituztela oferta bereziak bi gauzak batera saldu zabidez, edo barra bestearen munduan jarriz. Bai, azkenean, horrelako tartxetatik ateratako informazioak balio du adibidez, hori jakiteko azte produktu erosten dituzten elkarrekin, azteko zein honetan erosten diren produktu batzu gehiago besteak baino. Egin lehetik ere bai, klienten segmentazio bat, agintartzen arabera ze produktu monta erosten diren. Gero, ofertak ateratzen duzituenean, nahi ezan montan, oferta haiek personalizatuak izatera. Bai, esaten da, anuntzioak gero zertan personalizatuak izango direla. Interneten adibidez, zerbait erosten duzutenean, agertzen dira gero ofertametekoak. Baina horiek dira oso puntuak, esan nahi, zapata erosi bali bat dituan, ez ditu zapata iguala. Pero, esan ez dut erosiko. Bai, baina berez, ideia da hori modu inteligenteago batean egin dezaketela datuak erabiliz. Eta eskeniko izkizuten, ez da bat igual, momentuko batzuk.
medikuntzan, hainbat eta hainbat aplikazio daude, bai? Adibidez gure taldean, dago oraintxe bertan neska bat lanean, burmuinen irudietatik saiatzeko iragartzen, ea zein irudi ikusten ari den pertsona bat momentu horretan. Pertsona bat erakusten dizkiote irudi ezberdinak, eta deia da, automatikoki jakitea, burmuineko irudiak ikusiz, irudiak aztertuz, ea zein irudi ikusten ari den momentu horretan. Hori egiten da. Zeren, irudi ezberdinak edukatzen dituzte gazta ezberdinak, eta noa burmuineko zola ezberdinak aktibatzen. Baita ere gure ikerketa taldeko beste aplikazio oso polit bat izan zen hau, selekzioen aukeraketa. In vitro ernalkuntza ditzen dutenean, legez, gehienez, dira gertu hiru embrioiek. Ez dira gehiago, azkenan arriskutsua izan daitekeelako emakumearen izan. Orduan, hiru embrioiek aukeratu egin dira, bai? Eta medikuak bazeukaten sistema bat, gutxi gorabehera bastante manuala, erabakitzeko zeintzuk ziren ideia da, claro, emakumea alik eta probableena izatea aurrin beratzea, baina, aldi berean ez duten nahi ikiatzen ditzea, nazional arriskuko aurrenaldia dira. Orduan, medikuak zeukaten zantzua, beraiek erabiltzen zuten sistema ez dela guztatzen da. Hau da, oso honak zen embrioiak, bai gutxi gorabehera identifikatuta zeukaten, oso txarrak zirenak ere, baina hor erdian, zegoen beraiek zeukaten kategorizazioa eta entzen den oso ziur, ea kategorizazio horren benetan ondo funtzionatzen zen. Orduan, dela talde ikerlari hori batek, edituena izan zen, lortu zituzten biodonostiaren ikerketa, lortu zituzten datuak bai embrioiei buruz, eta bai emakumeari buruz, bai buruz, hormona buruz, eta adina, eta beste informazio. Eta erantzutena izan zen, analisi bat, nolako ereduak erabiliz, jakiteko zein embrioi aukeratu behar zen. Karo, kasu honetan, sailkapen eratuko problema bada, nahiko zaila, zergatik. Datuek ez didatelak ematen elementu bakoitzareko klasea. Beti ezin dut jakin embrioi bat ona edo aurdun egotea sortu dut edo ez. Nik bi txertatzen badizkiot emakumeari eta bikiak egitzen baditut, badakit biak onak izan dela. Baina adibidez, bi txertatzen badizkiot eta aur bakarra egin badut, bietako zein izan da ona, hori ezin da jakin. Bai? Orduan, bakadan informazioa da, ez da guztiz hasieran beharko nukena da nukena. Bai? Vale. Industrian, gaur egun, aplikazio pila bat sortzen ari dira industrian, bai? Azkenan sensorizatu dituzten makina pila bat, makina gehienak da gaur egun sensoreak dauzkat eta jasotzen dute denbora errealean datu pila bat. Eta ideia da, beraien nahi dutena izatena askotan jakin ea sensore batek zertarako duen adibidez. Edo adibidez jakitea ea sensore bat, ea makina bat entradatzen ziren eta entradatzen ziren. Bai? Adibidez, esan dut batela, adibidez kafen, trenak adibidez, geroz eta kapazitatea hori daukaten, geroz eta trenan dagoen elektronikak berak ez eta informazio gehiago gordetzen du. Edo kapazta da, gutxienez egingo duten oraindik, baina elektronika geroz eta modernoagoa den inean, datu gehiago sortzen ditu. Datu horiek erabili daitezke. Orduan, ideia izaten da, askotan failloak detekatzea lehen baina. Orduan, kasu hortan ere, begiratuko sailkapen problema bat izaten da. Normalean, begiratukoa, baina
izan daiteke limonetakoa, guk izan dugu sentsore baten irakurketa zerrenda bat, eta nahi dugu jakin, ea, kasura den, edo bezala. Hasiera batean, baldin bauzkat adibide batzuk akatsak eta ez akatsak, izango da gain begiratutako problema bat. Askotan ez daukat zorte hori, eta ematen didate sentsoren irakurketa sorta bat, esaten didate, hauetako batzuk, batasunak direla, batzuk zeintzuk. Horda, ez duten esez, taldekatu ikusteko ea batzuk konportamentu berezia dakaten nahi bidez. Hori izan bertzateke, sentzaren ez da nien datzako problema bat. Politikan, baita ere, bai, esaten da, Obamaren, esaten da, bere da asko ateratzen. Obamak leheneko alizira zizuenean, irudienez, hasiera batean, ez zegoen materialan irabatzeko zuen. Barruan, esaten da, kontratzen zuela, matematiko eta informatiko ekipo bat, eta jarri zituela hor lanean, gogoitan amaduz. Eta saiatu zela, Facebook ustatera zuela, Facebookeko informazioa erabiliz, saiatu zen ikusten ea ze ezaugarri zeuzkaten bere importante posibleak. Facebook komentariak eta haien ezaugarriak aztertuz, saiatu zen ikusten erdibidean zeuden mutanteak ze ezaugarri zeuzkaten. Egin zuten zen kanpaina personalizatu horrelako pertsona konditzeko. Esaten da hori eske, beste informazioa, hori esaten da. Bale, gomendio sistemak. Hau da beste aplikazio tipiko zututako bat. Bai, zuetako batzuk erabiltzen duten Netflix, edo Spotify, edo YouTube, bertan, YouTubeen bideo bat ikusten dugunean, YouTubek gomendatzen dizitugu beste hainbat bideo, edo Spotifyen kanta bat ikusten dugunean, pues igual te interesa estas otras canciones. Bai, claro, hori, principios haiek, daiteke modu ez inteligente batean, baina haiek berez, badaukate zuek entzututen azkeneko ezakitzen bat kantu duten zerrenda. Ez ezakete, informazio hori erabili ezakete, benetan gomendatzeko, antzeko kantuak, edo talde antzekoak, edo erlazionatuta edukiak, bai? Kirolean, ezakit ikusi zuten pelikula, polita. Bueno, da, ez dizuet spoiler nahi, baina, ideia da beisbol talde bat, oso gaizki joana, eta momentu batean taldeko zuzendariari edo zen jasun gogoratzen, okertzen daio kontratatzea matematiko bat, esaniziko. Esaten duten ez, iristen da, eta hasten da jokalariei buruzko datuak nintzen. Bakoitzak esboleko informazioa ez, bakoitzak zemak urtsatzen dituen, urtsalazen duen, eta informazio pila. Eta horietatik hasten da, estadistikak ateratzen, eta ikusten ea ondorioak ateratzen. Bai? Oda, pelikula ikusi, eta ikusi dut. Baina, zupalatzen dut imaginatu ez. Bale, baina, pelikuletaz gain, berez, pelikula problema, en realidad, benetako goera analizitako. Gaur egun, oso gertu, lehenengo futbol ekipoak ere, erabiltzen ari dira horrelako sisteman. Bai, duela gutxeteratzen. Hau, zakitzen dut da, esaten zuena hori, Getafeko futbol ekipoa erabiltzen ari zela talde bat ex-Mossad zirena, egiten zituztela horrelako algoritmoak aplikatu, jasotzen zituzten jokalari buruzko datuak, hori gauzaren jokatu zuen, zenbat tira asmatu zituen, gauza pila bat, bai, eta NBA-an ere, adibide pila bat, zenbat tira bat dituen, zenbat distantzietik, gertuko zuen dagoen defensorea zenbat distantzia bat dagoen, halako informazio pila. Eta ideia da, saiatzea asmatzen ari bidez, kasu erresten dela lesioak. Jokalari bat ea lesionatuko duen edo bez, asmatzen saiatzea izaten da problema horiko dutako bat.
ez da zetateraino joan behar, nik uste behar urte, ikasle batek gardua mailerako lan ez dela, zituen, antzeko problema bat, jarri ditu. Orduan, nire ekipoak ere, hau edelako gauza egiten. Ideia zen, lesioak edo esan. Jakitea, aurrez, ea jokalari bat lesionatuko den dugu. Meteorologian ere da aplikazio tipikoa, orain arte, erabiltzen ziren bakarrik eredu fisikoak. Baina gaur egun, ikusi da, eredu fisikoak oso erabilgarri dira eta baita honek ematen dutela, baina haiek limitazioa bat dutela. Eta limitazio horiek, buskatu daitezke, kombinatu eredu fisikoak, datu eta limitazioa hori. Orduan, egin dutena da, zona ezberdinetan sensoreak jarri, gaur egun eguraldiarekiko sensoreak toki pila batetan jasotzen dira, oso granularidade txikiarekin. Orduan, jasotzen dituzte egunean hainbat eta egiten dutena da, komplementatu eredu fisiko horiek datuetan oinarritutako ereduekin. Adibidez iragartzeko zenbat prezipitazio egongo den, edo ea hodian egongo den edo ez, edo eta horrelako ereduak dira, begiratutako sailkapen adibidez, bihar hori egin dugu, ala ez. Azken horretarako galdera egin antzen izan dute. Orduan, orain artean ikusten zituen, aplikazio batzu bezain honak, horrean asko, egika honak, baina noski, datu behataritzak eta horrean jardun artifizialak badauzka implikazio sozial eta ekonomiko batzuk. Eta izaten da, normalean, alarma asko sortzen duten gauzak. Adibidez, oso modan dagoen ibilgailu autonomoa. Teslak esan du, 2020ko preste ukiko duela kotxe autonomoa. Baina gu prest daude kotxe autonomoarako. Zuetako zenbat fiatuko zineketen kotxe autonomoa batetaz. Kotxe autonomoa da, ezakien horretak bakarrik giratzen duen kotxe bat. Bakarrik, guztiz bakarrik. Esango duke agian badaukala apartatu dezakela bidariak momenture batean, baina berez bakarrik giratzen. Fiatuko zineten zelako kotxe batetaz? A priori, ni multa askotan hori ez dela azkortzian joan da vuelta. Kotxe autonomo batek gauza askotan guk egiten ditugunak atxe asko ez dituzten egingo. Kotxe autonomo batek ez daukan gurerik, ez du edaten. Gauza batzutan, adibidez, elkar komunikatzen badira, akzidente mota batzuk egitatuko zituen horrelako kotxeekin. Baina sortzen dira beste problema etiko batzuk. Adibidez, akzidentea ziurra izango den kasuetan, zer erabakiko du horrelako kotxe batek. Karo, guk ere ezakigu zen momentuaren kasuetan. Baina, karo, programatzen dugu momentuan, pixka sortzen ditu hor, arazkoa. Hau da, problemetako gauza autonomoak sortzen ditugu momentuan, ari daukate erabakiak hartzeko eskumena. Guk programatu dugu, eta algoritmoak guk programatu ditugu, eta datuetatik ikasten dugu. Ez da autonomoa da, baina esan ere, humano jartzen da. Baina, autonomia hori da dauka. Eta, ibilgailu autonomoi aldi egon ikusian depositibo moden bat, baina arma autonomoak, gaur ja, hasi dira, erabiltzen dituzte. Arma autonomoak, azkenean, arma autonomo hauek erabaki dezakete. Sailkapena ebilitatuko problema bat ez dela ikusten badugu, erabaki dezakete ea pertsona bat edo eraikin bat edo etxaiatzen edo, Orduan, nahiz eta oso fiabilidadea altua izan, sortzen dituzten ere duen, adibidez gizakiak errukia sentitzen dugu, eta makinak orain ditutxe ez dute. Sentitzen, ez daukate. Horrelako makina batek ez du iritzitan lortuko azken dugu momentuan. Orduan, sortzen dira, arazo etiko esente. Baina, hauek dira oso gauza sensazionalista, esango dugu. Eta beste hainbat arazo, ez direla hain sensazionalista,
baina ala ere jarretzen dutena arazoikoa. Hau da, adibidez, arazoetako bat, jende askori preocupatzen duena. Bai, eta robotak lan egiten dugu lani baratzen dira? Bueno, daude gaina página web batzikola, pero lanistak sartzen duzula zuen lanbidea eta esaten duzula. Zure lanbidea bat, eguneko beramintezazpiko probabilitatea desagertzeko. Bueno, lan, egia da, hasieratzen guk daukagun impresioa da, desagertuko diren lanak izango direla lan mekanikoak. Hau da, gauza automatikoki egin daitezke gauza, baina egia da, horrelako ereduak eta konplexuak izaten diren heinean, makinak arrazonatzeko kapazak direla, bai, modelan batzuk ez direla mekanikoak eta ere, makina baten egin alko dituenak, adibidez. Saiatzen ari dira sortzen, enpresa batzuk erabiltzen dituzte algoritmoak pertsonak kontrolatzeko. Bai, osa pertsona sorta hori baten artean, aukeratzeko zein izango den langile honena, berenetan. Eta hori adietu egiten duten modu automatikoan, belako gora egiten ari. Bai? Ordan, bueno, hor jartzen duen mezua da, nik uste tenikula dena, bai, prinsipioz. Digo dira lan batzuk, desagertu edo, igual, desagertu daitezkera, baina beste lan asko dituko dira. Bai, azkenean, algoritmo horiek eta ez dira bat. Pertsonak parte hartu behar du prozesu hortan. Sorte prozesu hortan, dira bat. Oraingo sortzen dut. Eta azkeneko hau da beste problema bat, dela datuen segurtasuna. Bai? Eta hau bai da gauza bat, gutxienez kostiente izan behar dira. Bai? Eta nik sotokola problema bat dut, nahi bat eskak, kostiente egiteko. Gure datuak ematen ditugula, gratis, eta gainera erabiltzen dituztela. Bai? Orduan, bueno, igual behar ditugu. Bai? Nik askotan esaten dut. Nire igual, eta Google jatzen da dugu nahi gaur, ez da Google sekreturik, baina gano, berak Googleek erabiliko du informazio hori ez bakarrik gure edo guri buruzko informazioak eratzeko, gurekin aldatzen dagoen jendea, informazio asko daukat, eta informazio hori asko erabiltzen dute, eta gainera asko kanali saltzen dute, bidu bat eratzen dute informazio eta gutxienez jakitea gure datuak egiten dituzte. Eta igual urrengoan esalatzen dizuten aplikazio bat, pentsatzen dut. Bai, gutxienez profiende izatea. Askotan ez dena. Eta azkeneko problema, niretzako oso problema importantea da, automatizazio prozesu honetan, azkenaldian asko ateratzen ari den gai bat da, sortu ditugun ereduak eta algoritmoak justuak dira. Zer esan nahi dugu justuak izatea? Ea ez dauden alboratuta, adibidez, ea ez diren arrazistak, edo ez diren... Eta, hasi dena ikusten da, sortu ditugun ereduak, gure isla dira. Eta guk sartzen dizkiegun datuen isla dira. Eta guk, alboratuen guztioi badauzkagu guztien izatea. Orduan, ikusi dena da, ereduak ez dela bakarrik hori kopiatzen dutela gabai, baina gainera kasu askotan magnifikatu duten dutela. Eta hori bai da, problema bat, aldandu beharko dela zen. Adibidez, lehen esan dizudan problema hortan, Amazon enpresa, duela urte batzu saiatzen sortzen sistema bat, pertsonak automatikoki kontrolatzeko edo aukeratzeko. Informazio prozesu batean, pertsonak aukeratzeko. Bai, haiek sortu zuten zorkaten datu sorta bat, hamar urteetan uste dut, eukizituzten langileena. Eta bakoitzaren zeik izituzten langileena langile zen, edo eta bakoitzaren ezaugarri pila bat ezkaten. Eragina, izituzten zuen, nire egin lan horretik, justo informazio. Eta esatzen egin izan? Sortzen zituzten ereduak, emakumeak bazatzen zituztela dira, ez direla emakumeak kontrolatzen, eredu horrek esaten duen reformatzen, emakumeak ez direla kontrolatzen. Kara, azken finean, informatika munduko lan batzen,
azken 10 urteetan izan zituzten langile gehienak gizonezkoak ziren. Orduan, eredua entrenatzeko edo eraikitzeko erabili zituzten datuetan ikusten zena zen gehienak gizonezkoak ziren. Claro, pentsatzen zen fontosetan, jaiak, kendu, sexualen antagaiak, kendu, eta listo. Saiatu ziren, baina gauza da, informazio hori beste aldagai pila batetan kamuflatuta agertzen dira. Bai, adibidez, ez ikasketetan, baina bai, baita ere ikasketetan, ze aktibidade extracurricular zituzten adibidez, zeuden beste aldagai batzuk, informazio guzti hori nolagai jasotzen zutena, modu kamuflatu batean, eta hori pentsa oso zailatzen. Eta azkenan, sistema bertan beretzen izan zuten. Jendeak esaten hasi zen, sistema montak izan dira. Eta, heldu behar zuten. Orduan, ikusi dena da, seguntze motako ereduak, seguntze problemarako saiatzen geran, horrelako alberapenak sortzen ditena. Adibidez beste problema tipiko bat izaten da iragartzeko krimenak. Eta ikusi da oso rasistatu dela eredua. Eta horrelako problemak hasi dira sortzen gerozen ari da. Eta ez da bat ere deresak konportzen batean datuak informatzen dira. Honekin bukatzen dut esatea bakarrik jarraituko dela honetan geroz da gehiago nahi duten dela eta jarraituko dela aurrera eta gauzago pila batzara guztiarekin baina berez gauzago askotarako balio du aplikazio oso positibo asko dauzka eta informazio oso atera daiteke bai aplikazio azkeneko jatza etiko horiek, baina nuen, izan dut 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 dut